Hain. Hainkak ondo sartu egizu zeinak. Bai. Hemen jausten mazaba, narruko itzela. Edurre bat torre. Egasiaz. Oso ondo. Helua! Baina! Wow, euskritxa! Aizengo, zeuri! Yey! La Blanca! Wow! Amase! Ia izirona! Hau bai erregin erregalu, Hau erregoina! 2023ko lehengu, Hori ona! Oso politxera, eta hori izango da azte, han bidido oso, ikusten dugu. Marko jara da. Nik eskumek aldetik ingo nahan hasiaz. Hortik.